Ondo afalduta? Betiko moduen? Bueno, dieta izaten dut oso zorrozanik. Nahazte ditut karbohidrato batzuk, proteinak eta barazkiak. Ni luzen dena emateko gero. Benetan? Eta gero beste batzutan pizza eta bai. Ah, bale, ondo, bai, ondo afalduta. Bai. Ja, afalduta. Afalduta? Programa baituta, alza etorri nigaz, ardautxu eta hartuten? Joango ez. Hori da zatirik onena. Hori da zatirik onena? Bueno, hau oso ona, baina ondorengo da. Dinot lagun bat dagoen lekuen. Bueno, eta eurek. Lehiakideak datuzela, euretarik ezin dugu ezer egin! Horri! Elisabet Erlantz, Jone Nikole, Nekan eta ere... Bueno, badatoz! Elisabet Erlantz, ze moduz? Ondo, posi. Ondo, zei ribarre Erlantz, bai. Hombre, azkenean, kostatu zaigu, baina azkenean. 9. zaion, 950 euro. Bai, azkenean, diru pixkaten zuten dugu gure kontu. Txin, Ondo. Bueno, batez ere plan egiteko, Elisabete. Bai, osea, ni simbolikoa finala. Hori da. Behin, hemen egon da, proba danak egin eta... Zenbat gauza jariatu diren. Bai. Final hori pokatuta gero, alegia. Aldatu zarete, dirua irabazi duzunetik? Ez. Ez, esaten da, diruak baduela askotan, ez? Gaitasun hori, jendea pixka bat itxutzeko, eta... Ez, denuk esango ez. Bueno, lagunak batuko die, ospakizunera. Ospakizun txiki bat egin beharko dugu? Uzten badiegu, batuko dira. Bai, hori beti ere, baldintzatu bestekoa, bai. Ondo, Elisabet Erlantz, ze gogorekin, gatoz? Betikoa, guztiarekin, aurrea. Hau pasuek, ongietorri. Ni esker. Jon eta Nikole, Gabon. Gabon. Kolpelatza. Oz, merezita deskantzua. Gorra, ez, kolpelatza da. Gorra, sogatiran, 7 egunez. Ez, 6 egunez. Jarraian irabazita gero, aurrekoan kale. Bueno, atxean arteko ere balio izan du. Hori ba. Eskutatik ere hobeto gaude, alegia. Bai, ja, tiratzeko prest. Hankak indartuta. Hogei galera idazki, zer dene? Ja, 7 saiota gero, ari dira bestelako trikimailu batzuk eta ikasten. Jonek esan dit, sogatiran galdera egiterakoan, ze begira da jartzen duzun. Aurrekoan, non asman duzen margarita pizza, eta berak. Bere margarita. Margaritan. Eske ikusi dizun aurpegi bat, horrela, galdera bihurria bali duzela. Trampa. Nire begiek ezurra ere esaten dute, beraz. Erne bikote, ze asmorekin gatoz gaur? Irabazteko, bai. Bai? Bueno, betikoa. Aurreko saioan, ez? Baina, gaur. Animo bikote sortean. Nekan eta eder ze moduz? Gabon. Ongietorri? Nekane, nondik zato ziren? Bilbotik. Eta non ezagutu zari, eder? Bueno, ni diseinatzailea naiz, eta nekane modelo, eta... Zio zer, ja, itxuran ikusten da. Zio zer ikusten da, ja. Ikusten da, ikartzen da. Bai. Gero hemen, bai. Behigoz bikote bat ondo jantzita etor... Horretara gatoz, glamurrek hartzera men. Glamurra, bide batez, gaur bertan Josia, eder. Bai, hau pajarita hau, etorri baino lehen. Pentsa? Dinot, gero zeutan eugara ondo konjunta eta ibiltzen garanak mundutik, babitu honek. Eskuinetik aurratu da. Ondo. Bueno, nekane, modelue, eta denda bat ere badaukazu? Bai. Dinot, erropen inguruan eta zeuen pasioa da. Bai, politak izele, da nire denda, eta bueno. Bilbon bertan? Bai. Ederreta esan dugu diseinatzaile eta basabiltze gauza interesgarriak eta egiten? Bueno, oin konexio berri bat prestatzen. Horrelako jakak eta... Udazkenan negua eta horrelakoak edo... Bai. Eta ze moduzkoa da, zaila da, dinot, diseinatzaile batentzat, lan asko daukalako atzetik. Bai. Eta gero, talaren arabera bai ez da, gero jarri behar da, eta ikusgarri egin, eta... Zaila da, baina oso polita da. Oso polita, azkenin pasioa dalako bai ez da. Ba, edertan ekane, ze intentzio horrekin zatazte miluzera? Ondo pasatzera eta... Irabaztera, ez? Ondo pasatzen dut baina. Bide batez? Claro, kari. Ongietarri, zuek. Mil esker. Ba, ondo pasako dugu. Eta diru ere badaukagu noski. Gaur, miluzen jokoan, 8.000 euro! Ondo. Jakabatu bai. Bai. Ikusten ari naiz gepardo estiloko galtza batzuk, Adidas estiloko zapatilak, ez dira bauek arrasate inguruak. Atxabaldako publikoa gaur! Jamozuek! Kondo, bertako moda, Arizmen nik astolako lagunak. Nekan eder, bazeuek hasiko zareta aukeratzen, zeuen buruarentzat ze proba nahi zuie potokumeak triboren berbak edo ikusi makusi? Gu bertsoekin hasiko gara, ez da? Ondo, potokumeak. Elisabet eta Erlantzentzat? Triboren berbak edo ikusi makusi? Zer izan zu? Triboren berbak edo ikusi makusi? Triboren berbak. Triboren berbak. Bale, Jone Nikole ikusi makusi? Ondo. Triboren berbekin hasiko gara. Eta Elisabet Erlantz, lehenengo paneleko berbak agertuko dira. Ez beldurtu, Denpora. Mamua.
Araua. Mamua. Belagilea. Mamua. Zomorroa. Exorcismoa. Sutasmandea. Mamua. Zomorroa. Exorcismoa. Araoa. Deabrua. Adurra. Mamua. Zomorroa. Exorcismoa. Araua. Deabrua. Gaizkinduna. Mamua. Zomorroa. Exorcismoa. Araoa. Deabrua. Gaizkinduna. Mamua. Zomorroa. Exorcismoa. Araua. Deabrua. Belagilea. Mamua. Zomorroa. Exorcismoa. Araoa. Deabrua. Txerrena. Sorgina. Gaizkinduna. Mamua. Zomorroa. Exorcismoa. Araua. Deabrua. Txerrena. Sorgina. Gaizkinduna. Ez da gaizkinduna. Demoraz kanpo. Gaizkinduna, etzen zuzena eta Ondo. lau sartu dira. Iru! Oida mar puntu. Oida. Ondo. Oso ondo ere. Jon eta Nikole, ikusi makusin aurrekoan lanak izan genituen, Bai. errebantxa hartzeko aukera ederra orain. Ia. Prestarete? Bai. Bauetxek, elementuak. Osea, porrusalda, pizza, saieskia, entsalada, paella, izokina, oilasko errea eta espagetiak. Gozen ba, jatera, demora, entsalada, Lau. espagetiak, Iru. porrusalda, Nikole, Bat, oilasko errea, zazpi, saieskia, hiru, paella, bi, pizza, Jone, Bi. izokina, Lau. entsalada, lau, espagetiak, bost, porrusalda, Bat. oilasko errea, Iru. saieskia, hiru, paella, bost, pizza, bi, izokina, sei, entsalada, lau, bai, espagetiak, zortzi, porrusalda, bat, eta oilasko errea. zazpi, Zelan gabiz, gaur. Entzuna klink eta labetik atera, rollaztoa, hortxe. Oso ondo. Kanpaiarekin, zuek be, danak asmatuta puntu eskuratu dituzue. Nekan eta eder bat zuentzat. Sare sozialak badako zuek? Bai. Bai. Jantasko, Dabil? Sare Bueno. sozialetan? Zuen sare sozialetan? Bueno, Bueno, decente. ondo, galera. Egin lagun txirritatxo be bai, gustatzen zaizkio be eta kontu hauek. Horren inguruko bertsoa. Ja. Basiko gara. Egungo gure kezka, Bakarra. sare sozialei, Begira, argazkietan ondo Atera. eta eragin, ageria, gure ondoan zertan Dabiltzan. daukagu beti, ikus mira, guretzat bizi besterik ez. Negane? Ta. Besteen gauzen, distira, Tentsio ere izan da, negane, esango nuke, denak ondo sartu dituzula, Bai. zuzendu dezagun ariketa. Oso ondo! Hala, behartzen bertxoak eta irurogei puntu bikote, ondo dago. Bai horixe. Elisabeth Erlantz, bueno, hasi gara puntu beharrean, momentuz. Beno, beste programa batzutan bezala, eta ateak azkenen, osea. hori da. Baikor, hori da. izan zu beti baikor, bai horixe hartu lekua, imintziotarako, Jon eta Nikole bestaldean. Ea, baikortasun hori barkatu, keinutan ere transmititzen den. Denbora. Pentsatu, pentsalaria filosofoa. Ideiak. Einstein. Bain! Ondo hauskatuta, bainera. Txikia zea, nomo bat.
Eume bat Umia bat- izozkia jaten. Zer? Kuku. Konkretuki, Polua. hori, bai. Polo bat. Bai, Ume bat polo bat Bai. jaten. Bai. Zu? Zu, katua, Ez. txinua. Katu txinoa itakoa. A ber, zu, Ilea aukezu. Ez, eserita Eserita zaude, irakurtzen. Egunkari ikusten ta. seiatzen loteia. Zea, jueza, epailea Epailea zea eta eta- kondenaua, abokatua, epailea eta abokatua. Hori da. oso ondo, Zerto. Gustatu zait errantzen gainera abokatu modura ze flowa duen. Hori ez da horrela eta keinuak egin, oso ondo. Ondo. Zezapore, polue? Poloa nahi ez gustatzen, nire latua. Keinua da bihurri xamarra eza, bai. Bai, gozo, fresa. Ja, nik izozkia nahiago, Naranja. Poloa bera baino. Ni polo sale. Oso ondo. Ederto, baina puntu! Galdetu neuri. Bai, eta. Galdera gor. Ados. Jon eta Nikole hartu lekua, Nekan eta Eder bestaldean. Ia ba, bigarren erronda. Demora. Hori arbola. Bai. Gabonak. Gabonetako Izarrak. fruituak. Piña, no? Ez una piña. Piña. Ez da hori. Txikiagoa. Gereziak. Ez. Bigarrena. Grabatzen zabiz, vale? Grabaldi. WhatsApp. Ez. Instagram. Instagramer. TikTok. TikToker. YouTube. YouTuber. YouTubera da. Oso ondo. Ea, bien artean egiteko hau. Tenis. Tenis jasotzai. Tenista eta pilotar jasotzaitea. Bai, oso ondo. Eta? Hori amore. Zer da hori? Txikiak. Tomate. Tomate Ez. txerri. Txikiagoa. Txikiagoa. Pipa. Tira pipak ez. Pipak. Eta? Kalabaza. Pipa. Oh, Hau batzuek. Hartu lekuen. Olioak. Olibak kutxaten ibili da. Oliva. Jone, Oliba, olioa. Olioa. Oliba. Jonek esan du, azaldezan prozesu guztia. Olibatik, bueno, beste biak ondo. Oso ondo, bi berroina puntu hau batzuek. Nekan eta Eder, dotore jantzi garata, erakutsiko dugu, zertarako gai garen. Interpretazio unea. Hartu lekua mesedez, Saiatuko gara, venga, ba. Elisabet eta Erlantz. Venga, animo. Beste aldean, hau itxita, oso garrantzitsua hau. Vale. Ados. Hortxe hiru kontzeptuak. Eta demora. Lehenbiziko hasi, bai? Hasi? Bokadilloa, gitartekoa, lata, Sandwich bat, platano bat. sandwicha, platanoa, Jaten nahi sagarra jan, Apa, Nekane. Kebab bat. kebab, Ez dakit takoa, pizza, burritoa. Burrito bat jaten. Zer da? Bigarrena? Aldatu? Izurre bat. Ez, elefantia. Ados? Mamuta. Oso Oso ondo. ondo. Hau bien artean, Suge bat eta hipnotitzaile Ez, bat. hipnotizatzailea eta... Hipnotizatzailea eta- Pertsona bat eta hipnotizatzailea. Bai. Eta? Pertsona bat Eta hipnotizatzailea. Hipnotizatua bai. Vale. Jaten nahi zera zerbait. Burritoa, Bai. etakoa. Entzalada, jan, ez dakit. bokadilloa, Bokadilloa. ogitartekoa, durum, kebab, Durum, Ez da. Gertu gabiltza, Bai. ba ez dakit, Nekane, Sandwicha, ez dakit. Oh! Hartu lekuen. Salchicha. Saltitze ibiriko du, txakurtxu Bai. betero. Salchicha. Aipatu ditugu street foodeko gainontzeko zera elementu guztiak. Hot doga. Hot doga, zen. Bi berroina hau batzuek. Eroglifikoen txanda. Erlantz Elisabete, bai ez da? Bai. Eroglifikoak asmatzeko gogoz. Euren espezialidadie, azkenien. bai, izan daiteke. Ba, izan daiteke. Lehenengo, hauxe denpora. Aitonarekin joaten nintzen, Arrantzan. Arrantzatzera. Arrantzatea, arratera, arrantzatzera, Arrasatera. ez. arrantza egitera, arrantzan, Arrantzan Aitonarekin joaten nintzen, zer da? Arrantzara. Bai.
Esate. Animali hori hibrido bat ikusten duguna, eta da arrantzara. Ondo. Erlantzek publikoa pizka bat poltsikoratu nahian, arrasate, bueno, Bai. atxabalta behar da, baina... Bigarren hieroglifikoa, denfara. Atera, Lagina. probetatik, Laginak. Laginak. Laginkaria. amaitu, Laginkaria atera. lagin bada erantzunaren zati. Laginka... Lagin... Hor dago, Lagin handia. Ariketa egin? Lagin... Lagina. Lagin berria. Bai. Aha. Lanota agina, lagin, eta agin horren berreketa bat ikusten dugu, lagin berria. Osondo, lagin berria. Betirako lagun, irakasek esan zuten. Matematika ikasi beti agertzen dirata, baita hemen ere. 1 puntu bikote. Osondo. Jon eta Nikoleren txanda, eta hieroglifiko zeuentzat prest. Lehenengoan eskak. Terraztan eskatu ditut. Olibak. Bai, bai, gauza egunera. Olibak. Gauza egune, arbolatik. Horrela eskatzen dituzu, Jone. Zibak trompak ikusten ditugu, eta zeta hori elegaitxik aldatute. Olibak. Zelan? Eta zibarekin hazi horretzapenak, Bai, Aritzen zinaten? bai. Zibarekin? Bai. Hartu? Bai. Bai, da gero. Gogoan duzu, 25 pezagoarekin eta... Zer? Horre, belauna dianak ez dago, Arrotute. Sí, arrotute. Jone Nikole, bigarren hieroglifikoa denpora. Aizeak suntxitu du. Tango. Ez. Merengue. Ez. Beste bat. Samba. Ez. Samba. Ez. Dantza. Salsa. Beien? Tango. Pintxua. Beien? Bola. Zein? Bai. Bola bat erantzuna ezati. Zatiru bola. Aizeak suntxitu du. Arbola. Ez. Zer dantza da? Salsa merengue. Ez. Txatxa. Bai. Txatxagola. Txagola. Bai. Txa-txa-txa. Zatiru. Txa-txa-txa. Zatiru. Bardin. Txa. Txa. Bola. Bola pikante hori, bai? Bai, opziona, Txa-txa-txa. Edo bolie. Nik bola nahiago aukeran. Bueno, eta gero txatxatxa Bueno, pizka bat. txa-txa-txa burratu bai. Ondo. 5 segundu falta genituen. Ondo alere, 50 puntu bikote. Ondo. Nekan eta ederre hieroglifikoen txanda, eskotik heldu bada espada, ez da? Bai. Konortea galtzekutan, nekane bai eskotik heldute, zauz. Jolastu. Animo, hori da. Lehenengoa, denbora. Amonak erakutsi zizkidan. Kantuak. Kantu. Eder zantzu. Bi kantu. Bai. Bai. Tukan ikusten du, alderantziz kantu, eta bi kantu. Eder oso ondo, nekane, eskerrik asko tortxeagatik. Bueno, Bueno, baina ospakizuna batera egin duzuen, hola da? ondo. Hau, ja aurretik araututako, adostutako ospakizuna izan da? Horrela ingo, sortu egin da. Artista dira, Konexina daukago. Bigarren hieroglifikoa denbora. Erregai gabe geratu da. Nor da hori? Erregai Rosalia. gabe. Salia... Ez, Rosalia. ez. Lia... Beien? Actor Lia, la Lia hau, l'actor. Claqueta... Acción... Aktorea da. Aktorea da. Nekanek esan du? Traktorea! Epa. Tra egiten du Rosaliak hieroglifikoetan. Tra, lehenengo ez dugu behar bigarrena, bai? Traktorea, traktorea. Zuk ere 5 segundo falta. Ondo, 50 puntu bikote. Eta erne, txirrindularientzako zazpikitxo bat daukaguta. Ondo? Instagram bidez helarazi digute. Maiatzerako bizikleta martxa antolatu behar dutela eta gazteleraz kartelak dio izango direla nobedades batetik eta sorpresaz bestetik. Ondo? Eta euskaraz dio sorpresak izango direla, Vale. baina nobedadesen ordez izango dira berriketak. Bueno, Berriketa, orduen. bai, berriketa uste dut, lasai. bai, nobedadei buruz edo berrikuntzak esan dizuela. Berriketa pixka bat. Berriketa aldiz gauze derra da. Bai, berriketa, oso ondo eskerrik asko bidaltzeagatik, behondo dizuela, Ondo, gozuek, ondo, eta epa! iluzeko eskua, badator! Epa! Hau pasuek! Ondo. Aurrera ba!
Zondo, lehenbiziko eskua, lehenbiziko komodinaren bila Elisabet eta Erlantz, zertarako horrazu gaur, esaten dut nik egunero. Stanley Kubricken filmaren arabera, ze urtetan gertatu zen Odisea bat espazioan, 2001, 2, 3, 4. 2001. No. Bokala? Ah. Epa! Wow! Tom Jones, entzun dugu kantuan, noren bertsioa egin ez ordea? Elvis Presley, Aretha Franklin, Prince edo Nora Jones. Elvis Presley. Elvis. Prince. Prince. Zerto. Yes. Bokalak? I. Eta aurrera. Babitu zenbat? I? Lau abeslari hauetatik zein da gazteena? Pello Reparaz, Olat Salvador, Juancho Arakama edo Pello Armendariz. Gaztena? Pello Reparaz. Pello, Olat Salvador. Juancho. Pello Armendariz, ba? Besarka da bat, hemendik. Bokalik ez? Laugarren erronda. Hauetako ze abeslariren bertsioa sortu du Adimentsuk. Epa! Epa! Sekulako. Epa! Epa! Benito Lertxundi. Edo Benny L. Kasu honetan. Benny L. Reggaetoi artista. Bokala? O. Zertarako horraztu gaur. Bai? Ez, jarraitu. Bosgarren errondara, beraz. Donostiako zein eraikuntzaren sabaia da argazkiko hau. Amenabarrarena, Donostiako Unibertsitate Ospitalea, Tabakalera edo Arkitekturako Eskola Teknikoa. Tabakalera. Bai. Ondo Elisabete, presioa, hor. Etxea. Donostiarrentzat. Ze bokal? E. Ego aize bortitzak. Azken aukera? Zertarako horraztu gaur? Apain... Bai? Alai... Ez, apain... Ikote? Apaindegi... Vale. Ego aize bortitzarekin, hile apaindegiak... Apainegiak... Hortik. Hortik? Apaindegiak. Ui, hortik. Gauza, esan ditugu. Apaindegiak. Utxik? Apainegiak gutxik. Oh! Iez egin digu komodinak. Komodinik ez, lehenengoan, Jone Nikole, iaz egunari eusten dio zuen. Onela dio bigarren eskuak, oraingoan ere kale? Zein musikariri egin diogu zuma, nor da? Tapia Leturia Imuntza Beloki. Tapia. Errobatea. Imuntxo. Ondo. Eta bokala? Ah. Jone eta Nikole. Zeitz ez tali dieguztetak enegan kantuari. Zirriborro bat, deskarte zikin bat. Nola ba? Horrietan belainoan. Laboaren, Mauriziaren, Benitoren, Berianen. Lauaren. Laboaren horrietan belainoan. Eta bokala? E. Beste bat, beste ronda bat. Ze hiriburutakoa da, argazkian ikusten dugun izotz pista. Baionakoa, Iruñekoa, Gasteizkoa, Bilbokoa. Baiona. Errobatea? Gasteiz. Ondo. Eta beste bokal bat? I. Askatu? Bai edo ez? Nekan eder. Ba, hurrengo erronda. Entzun!
Zer entzun dugu? Bob Marley, Eddie Grant, Peter Tosh, Lenny Kravitz. Eddie Grant. Oso ondo. Hau zan, Jamie Hop. Asmai. Jamie Hop. Ona, Beste bokaloan, eskak? O. O. Oraingoan ere kale. Jone Nikole, bai. Beti aitzakia duenarekin negozio honik ez. Aitzakiari gabe. Komodinarekin. Oso ondo. Oso ondo bikote. Ondo. Eta nekane, eder. Beste txobat zuentzat? Venga, ba. Bai, gozen ba. Baina, etzenuen arriskurik ikusi? Ze armadura lortu nahi zuten zodiakoko zaldunek? Diamantea, brontzea, urrea, zilarra... Bai? Venga. Logika gaitik, urrea. Ba bai. Logika klasu honetan. De letra bokala. A. Eta entzun. Ze hitz estali dugu kaina kaik. Akaleiarekin egin duen metxa kantutik. Diskoteka, taberna, pub, club. Bai? Rebotea. Ba, diskoteka. Han diskoteka. Bokala? I. Eta aurrera, nekan eder. Ze bertsolariren argazkiari egin diogu zuma. Elipa Gola, Laia Martin, Maialen Arzailuz edo Iana Iguaran. Maialen Arzaiuz. Bai? Niko jan esan nuke. Vale, Oiana Iguaran. Oiana da, oso Eta da ondo. bai. Bokala? Jartzen du. O. Epa, horik ez. Baina ez zenuen arriskurik ikusi, oraindik nahiko lan ez da. Bai. Bueno, txoin. Ez. Erlantz? Bai, venga. Bueno, ez. Ah, ez. Baina segundo hori, Ez. du erabakiteko. Azkeneko hor zantza. Nekan eder. Lau haizetara, lau haizetara, lau haizetara. Nola baina? Ikiruñera. Nondik doa Iruñera Imanolen laua izetara, kantuaren arabera, Bilbo, Donostia, Baiona, Gasteiz. Donostia. Donostiatik Iruñera. Errez, bokal? Baina ez zenuen arriskurik ikusi? Argitu aukera. da, argitu da asko. Bai. Bikote, ze ingo dugu? Aurrera? Bai, demora ere pasada Beste eta? bat. Azken erronda. Nola zuen izena irudiko jolas parkeak? Igeldo, Takonera, Artxanda, Karadok... Igeldo. Rebotea? Artxanda. Asmatu? Bokala? Vale, gelitza U? gara. Beldurrik. Beldur handiena da, beldurrik ez izatea. Vale, beldur handiena da, beldurrik ez izatea. Bai. Hortxe komodina! Bai! Komodina eskuratuta markagailuak onela di Elizabeth Erlantz 380 eta komodina 330 Jone Nikole eta komodina 280 nekane eder komodinik ez. Sare barik, ondo, hausart egin beharko. Zein da zuzena? Lehenengo errondan Elizabeth Erlantz Izarorekin kolaboratu dute. Idoia Zurmendi, Gartxot, Rozalen, Eire, Mikel Urdangarin, Amaral, Olatz, Salvador, Gorka Urbizu, Eñaut, Elorrieta, Mikel Erentzun, Miki Núñez. Eire. Bikote? Miki Núñez. Eskriguren, abestian, bai. Jone Nikole. Mikel Urdangarin. Errefuxiatuena, entzuten. Nekane eder. Rozalen.
Mi canción para Elisa izenekoa. Vale. Olatz Salvador. Zerbaiten zain izenekoan kolaboratu dute oraintxe. Jon eta Nikole. Idoia Zurmendi. Ez du ba, kolaboraziorik egin Idoiarekin, ez? Nekane eta Eder. Eire. Ez da hauekin ere. Elisabet Erlantz. Eñote Lorrieta. Paris, abestu dute elkarrekin. Vale. 50 puntu, aurrera egin edo planto. Aurrera. Gorka Orbizu. Ba, Ez. punturik ez taula honetan. Oh! Bigarren erronda. Jon eta Nikole. Nafarroan dauden herriak dira. Elo, Goizueta, Aiatxu, Txulapain, Gorosagasti, Kripan, Zizur, Longida, Artaxoa, Bera, Larraga. Goizuta. Oski ba, Zizur. Iruña ondoan. Bera. Bidaso hartzean, Larraga. Argako herriberan. Nekane Eder. Txulapain. Iruñetik gertu hau ere. Elisabet Erlantz. Longida. Agoitz inguratzen duenek, Artaxoa. herri-herriko merindadean. Nekane Eder, ba, osatzeko aukera eta puntu guztiak eskuratu. Elo. Zuzena da? Bai, Oso ondo. horixe, una horreita marpuntu zuentzat. Eta hirugarren errondan sartuko gara, eta zeuek hasi erantzuten Nekane eta Eder, kirol berean aritutako zenideak dituzte. Hori galdetzen dugu, eta aukerak. Iker Pou, Iker Ramatriain, Xabi Alonso, Iñaki Williams, Olatz Arrizabalaga, Ainhoa Vicente, Agustin Alkat, Aimar Leizola, Olatz Santana, Janire González Etxeberri, Gorka Izagirre. Iñaki Williams. Nico Williams. Naia. Aimar Olaizola. Eta Naia Asier. Janire González Etxebarre. Bere aizpan Ete González. Nekane Eder, Xabi Alonso. Xabi eta Mikel. Iker Pou. Eta eneko Naia. Jon Nikole, Iker Ramatriain. Horixe, Gorka Izagirre. eta Komodina. komodina noski. eta komodina osatzeko taula. Olatz Arrizabalagari esker, beste 150. Eta markagailuak 220 puntu Elisabet eta Erlantzek Donostian, Atarrabia Zumaian, Jon Nikole 320, Lareun Bilbon, Nekanek eta Ederrek. Jon eta Nikole, Bai. 8 saio, Bai. 2.300 euro, txalomero bat. Irribarre derra, ganola imintziokan gauza asko erakutsi dituzue. Venga. Ez genuke guk ospitalera joan nahi, baina 10-15 urte barru desiatzen joango gara, Bai. ea Jonek edo Nikole hartatzen nahi duzen. Ez medikoak datozen. Zuek Bai. gustora bikote. Oso Bai, gustora, oso. oso gustora. Bai. Ze 8 saio on, Bai. jokatu dituzte 6 final, Bai. pentsa, datu ikusgarriak, eta Oso ondo. idazkik egipatuta, ze jarrera ona, ze plazerra zuekin Hori da. abiltzea. Berdin. Plazer bat berdin. izan da neskak, ze modu zuek? Oso ondo. gustoa, bai. Eta barrutik eta, ja, bueno, miluzeko hemen sekretu asko dauz. Baina azken aldizen zuek ez dakizu esema sekretu dauzen emetik. Ze moduz, barrutik eta ikusitxe, Jon Nikole? Oso Oso ondo, desberdin, baina diferentia hori da. gustora. Polita da. Bai. Apa, zuek bikote. Oso jatorrak izan zari, ebesti Hola, batera, Ari. jaukazuek, eskerrik asko. Jon eta Nikole merezi duten moduan agurtuta. Oze saioak egin dituzten. Eta aurrera hemen, Elisabet eta Erlantze, Bai, bai, Eta? falta botako ditugu. Bai. Beste sokatira eta geho, ja. Lagun egin da, ja? Bai, Bai, noski, Oso, bai. Gaur parez pare izango dituzuen, Nekan eta Eder.
Gaur iritsita aurrera bikote? Ez dakik nola oraindik. Bueno, Lortuta, helburua lortuta. Hemen gaude. estilismoaren magia izango da, kaso edo auskalo. Puntu gutxiagorekin zuek, erantzuten lehenak beraz. Vale. Hartu lekua, sogatira goaz. Demora. Zenbat kategoria dituzte Pulitzer sariek? Paso. 24. Zenbat kaio zeuden Duncan Duren abestian? Zenbat? Kaio. 100. 100, bai? Nafarroako ze udalerritan izan zen guda 1521 ekainaren 30ean. Errepikatu zu... Nafarroako zein udalerritan izan zen guda 1521 ekainaren 30ean. Nafarroa, Iruña. Noainen, zein elkarte gastronomikok igotzen du bandera San Sebastian egunaren bezperan? Paso. Gaztelubidek, Suitzako ze hiritakoa da Serbet futbol taldea? Berna. Genebakoa, nondik sartzen da eguzkia? Mendebaletik. Bai? Ze herrialdetako estatuburu izan zen Tito Marexala? Paso. Jugoslaviakoa. Nola du izena enpresa teknologikoak biltzen dituen Kaliforniako aranak? Norako enpresa Google. Ez, Silicon Valley du izena. Ze hiritan dago Cristobal Kolonen jaiotetxea? Ze hiritan? Madrilen. Genoan dago, zein dira udaberriko 2 hilabete osoak? Martxoa eta... Apirila. Apirila eta maiatza, nor bildu zituen ipuin harrigarriak bildumako kontakizunak? Bai! Barandiaronek, nekaner harintxu hau. Bai. Joan behar da sokatiran, bai. Momentu baten, bai. Ematen zuen kafetxu betartzen, norri zen zan hori, bai, ondo. Harintxu hau hartuko diogu, baina zesentxazio honekan, eder. Lehenengo miluz eta gero. Sorpresa, hemen egoteagatik. Sorpresa. Baindik gaude apur bat en sok. Baina urrenguen, zegoen zaino gongo gara, eta etorri indartxu, Vale. Hau pasuek. Kabikote! Elisabet eta Erlantz! Hau txampaka izango da, ba? Txampa hona zuena, Olatuan hartuta. Bai, arrangarik bezala. Bai. Arrangaria bezala. Bai. Oso ondo. Ziaboga egin eta bueltan zagoa irabaziko badenu. Espegu. Pero dugu, momentuz, irabazia dituzue €150 euro. Oso ondo. Gaur, Migiluzen joko handitugu. 8.000 eta €100! Ondo! Lauden! Ondo. Publikoarekin ere partekatzeko modukoak. Bai. Bueno, ikustekoa. Ze, publiko ona ez Erlantz. Bai, baina bizkotxo bat eo, beto. Abai, Bueno, zer? Bai, goxuak ateratzen dira, osake, bizkotxo. nongoa dira Erlantz? Nongoak? A ber, Arrasate. txabalta. Osate ez, atxabaltakoak! Jarri zuen ikastolakoak! Gogorarazi etxeko gurekin bat egiteko aukera daukatela aplikazioaren bidez. Elisabet Erlantz, badakigu guk oso futbol zaliek zariela. Bai, bueno, bai. Bai. Ezken aldi mutxo, baina bai. Realzale amorratu Erlantz. Bueno, errealai esateko moduko ez, baina bai. Baina amorratu Esente, bai. Ondo. Bai. Eta holan jokalariren bat edo, sobre gustokoa? Agirretxe. Agirretxe, Lustondo, Aritxe Lustondo. Imago. Ni bai, superfana nintzen agirretxena. Elisabete? Ni bat ere. Bapes? Baina bere eskutan uste. Bueno. Ondo. Bai. Konfiantza osoa. Konfiantza osoa. Ja. Elisabet Erlantz, golak sartuko ditugu finalean. Goletarako prest? Bai. Bai. Lehen mailan, adi, gutxienez, 100 gol. Sartu dituzten futbolariak dira. Denbora. Iñaki Williams, bai edo ez? Bai. Maikari García. Antonio Carmona. Imanol Agirretxe. Pelle Uralde. Oier Sanjurjo. Jose Mari Bakero. Iraia Iturregi. Gaiz Katokero. Jesus Mari Satrustegi. Eli Ibarra. Egia estatu egingo dugu. Mila gatx.
Biakatz bakarrik. Probatzen dugu... Lehen mailan gutxienez 100 gol Antonio sartu Carmona, dituzten hori, futbolariak. Baten bat akazu argi. Ez... Argi ez. Ez, bai, Imanol Agirretxe egia esan furgo, figo zetz, tokero ez dare. Zalantzak Eli Ibarra ez dakin orden egia esan. Irai Iturrei atletikekoa da. Ez nago, seguro, ea sartu zituen edo ez, engolak. Na, ez probatu. Probatu ezakego, Baina bakarra mugitu da. Bale, edo bestar bi hauet probatzen dituguz, eta... Bai. Zemuz. Bazen probatzea. Carmona ez dakit orden. Biakatz. Biakatz, baietako bat bada. Hori da, eta gero beste bat, bueno, baietu dut. Probatuko nuke, Peio Uralde, eta probatzen dugu Irai Iturrei. Iraia fuen, honea. Bale, Peio Uralde horrea, eta Irai horrea. Aupa! Eta amaikakoa osatuta! Gol! Esan galuke du irratian. Elisabet Eterlantz, amaikako asatu dugu 1000 euro eskuratu ditugu, urrezko galdera dator, adi Sakurako bidean kokatuta. Bik elkarren kontra jokatu dute kopako final bat. Denbora. Ostia, final bat. Nik esan nuke... Kopako finala Real Atletik noiz izan zen. Neskena duela gu. Euskego ez zantzabesteko bat. Bai, mutilena. Ez. Una segundo. Esan digamos, a ver, no. Ez dakin orden. Eman bi. 2 segundo. Atletik Real eman. Taki. Baina neskak duela mutila. No lehingo. Hostia! Ostras! Liatu inaz. Jo, uste nuen naikari nekala jarrita. Elisabet Eterlantz. Lamorrua. 8.400. Ja. Urduri jarri nahi zenborakin. Euro, bai, urduri jartzeko edalako. Igual izan da aldarrikapen bat. Vale, ez. Bakero eta Satruzegi. Bueno, berdindu ya. Ja, ezer. 1000 euro eskuratu dituzue, sekulako maikakoa. Bai. Ja. Alitxe. Osatu eta gero. Eta aukeran, Eli Ibarra eta Iñaki Williams. Zaila, ateatzea. Finalean, elkarrekin, baina, bueno. Tenis mistoak, igual. Bai, antzekoa. Kopako finala be bai. Formatu bat. Zakua manatuko dugu. No sé. Peio Uralde eta Jose Mari Bakero. Bai. Bikote! Potik egoteko modu batzeret, eh? Bai. 1000 euro gehiago zita, 1000 laurenda borronka mar. Elisabet Eterlantz, zorionak, gauza zuen.